Sunprinua soinutresna ezezaguna gehienentzat dugu. Baina ez da ezezaguna Nafarroako Larraungo bailaran. 1930 urte arte gutxi gora bera jotzen bai zuten bertako hartzaiek. Iribesko Joan Lasartek ondo ezagutzen du Sunprinua. Ez alda? Bai, hau da, Sunprinua. Hau egiten da urritze makile izerdi dauken denboan. Maiatzan erditik gora eta beltan ebaki bildu da atzen errenagen zeuratu bitxuluein da azten ziren jotzen. Da gue gazte denboan ala ezautu ginen guk inguru hontan. Hartzaieke urrun etortzen ziren menditik esen egin. Da Sunprinu eskuntzeela. Da lekutan egelditu, da jotzen ziren badarkoak muskur aldetik, irezkoak erre aldetik, aldikoak zeatek izondik, onotza. Da denok emengo gazte guzie kanpo batea, eta hain soinuk haetzen eoten ginen. Oso alegrantza handi ematen zuen, goizetan da ilutzitan. Jendeek espa handi izaten zuen, urrun ekusteko. Gue gazte denboa uzi, tresna hotxek izaten ziren ba. Turumbele, turumbele, urumbele, umbele, turumbele, urumbele, turumbele, le